bere izena Samir, eta janditza soldabaz, gote bizez, urten esena Samir. Samir. Como dijese, Pepito de los Pelotas. Ez ezamen ni Samir, de nada. Eta, kotxian zen, kotxilaru bat, azan egin zu urten esela kotxi horren nauzia. Horten zegoen. Eta, zan egin, gauza egoera ez dutela, etxean txokate umeak mantentzeko, orduan hamen geriketetu, eusaindu, egin papelak jokik aeroportuko biletetan da, mantentzen ditu eta aukera ematen ditu aeroportuka, hola zileke gara. Orduan tipua, itxu da nire aromata ginen eskatilak, bolta mandagun da, etxuruz. Noia, etxuruz gila, berazetu ditu izan. Eta zote, zelan atotxo, konponduko gu da. Bai, klar, konpondu zan, sortzi minerako, jarri izan dinez. Erbaki genuen, palma eta bisoko bizala. Ezin genuela, bizi modu bat eramat. Orduan, urtarrilean, hartu zituen ja trasteranak, hartu zuen mumien, eta barru gutxi. Orduan hor garbi ikutezan, izan gure zera ez, azalda, beran eta ni argelian. Eta ezin genuen lehibili, uniekin gu bai, zan hausiak izan ginen, hausiak bakari ginela, bai ginen, ez Venezuelan karrego ginen, eta zera baina, uniekin ezin genuen lehibili, katue, katak matu bezala. Orduan, estabilidad oso. Nik joan ziren berriz itxulizien etxera, eta bide hiru hilabeterak topeu ziraken lan bat. Eta izan zen loteria, ez? Loteria bakarrik gutxien nien zerbait. Eta lan nien hasi nintzen, zapata egitu zuen fabrika baten lan nien hasi nintzen, eta posi, bani duenango jendearekin harremana, baina lanean gehiago egiten, gehiago gutxienez posiago, ez? Osea, rollo baten pixkatxo bat sartuta. Da handik, hiru lau hilabetera, 98an, Argelian, zazen beste talde bat, baita ere deportatuak, zuek izan zinetenean, irailean, redada zega handiz izan zanean, biagu ziten 14 lagun, 14 kide Argelia, honik ezazen Argelia ezazen. Orduan, handik ekarri zituzten ziti bela bezera.